dezagun zailtasunak ditugula, hau, irudikatze ariketa bat da, jo dezagun zailtasunak ditugula euskaraz ari garenean aurrean daukagunarekin. Ez dulako ulertzen. Hori, ez da irudikatzea eguneroko lanean gertatzen zaigun, eguneroko zerreginetan gertatzen zaigun zerbaita. Bergara aldean horri irtenbidea emateko sistema bat, asmatu dute, martxan jarri dute, eta horren berriz zuzena izango dugu jarraian. Ane Barriusok eta Estepan Plazaolak kontatuko digute, egitarauan ikusten baldin baduzue hortxe ageri da, maleta bete belarritako. Saioa egingo digute zuzenean, beraiek eskolan zer eta nola egin duten azaltzeko. Eta zuen aurrean erakutsiko dute jarraian. Maleta esaten dudanean, maleta bat dela ikusiko duzue. Beraz? Egunon. Eta nola egingo duten, nola egiten ari diren, oraintxe ikusiko dugu zuzenean. Bitxita guzti gatoz gu. Maleta bete belarritako. Eta batzu gainera banatu ingo ditugu. Bai. Doan. Martxan. Bai, bale, hiru bat. Proa iteko. Funtzionatzen dauela, sistemie funtzionatzen dauela. Orduan, nahi baduzu hartu, eta pasa, kafeterian itzultzailea zehagin dugu, fitxatu dugu. Orduan, itzultzaile eta guzti gatoz. Hartu. Lehenengo eta behin, ez dakit bera nahiko duen, esatea ere, baina Josune Errarte, fitxatu dugu, hor kafeterian, itzultzaile lan aiteko, eta, txalo handi bat beretzat. Ez dugu jardun osuan eukiko, pizkatxo baten, ikusi daizuen, baietz, gure maletak funtzionatzen duela. Eta, hasingo gara, Anek hasiko da. Egunon, esan bezala hemen gare Estepan eta Bixok gure belarritakoz betetako maletatxoarekin. Praktika hon bat azaltzeko asmoz, praktika erresa, baina pentsatzen dugu, eraginkorra dela, jente askoren gana heldu gaitezkelako modu erresian. Maletatxuan historia hau, 2009an hasi zen, orduan gure ikastolak, Arantzabe ikastolak, egin zuen bere plan estrategikoa. Ez dago entzuten. Eta bere plan estrategiko horren atale garrantzitsu bat zen euskararen plan estrategikoa. Amia egiterakoan, diagnosia egiteko amia egiterakoan, ikusi genuen ahulezia nabarmen bat genuela gurasoen bilerekin. Gurasoekin egiten ditugun bilerak. Zuetako asko guraso izango zarete, eta zuen eskoletan ere egingo dira guraso bilerak, eta gurian lehengoen tankerakoak badira behintzet, oso erakargarriak ez. Gure hizkuntza politika zan euskeraz eta gaztelaniaz egitea. Eta gainera txandaka, zati bat euskeraz, hori bera gaztelaniaz, euskeraz, gaztelaniaz, eta oraindik zuen aurpegiak ikusten ditudan bezala, ikusten genituen gurasuen aurpegiak. Orduan, euskeraz ari ginenean, konturatzen ginen guraso erdeldunak, ero ulertzen ezutenak, azten zirela, ero begiak isten, ero ez dakit nora begira, aspertuta, eta bapatian gaztelaniara pasatzen ginean aktibatu egiten ziren. Ui, ya me ha llegado la hora, a ver qué me dicen. Eta aldatzen genuenean hizkuntza berriz desaktibatzen ziren. Gaztelania zibiltzen ginenean berriz, euskaldunen aurpegiak ez ziren aspertu egiten zirela. Nik esango nuke erdi azerretu egiten zirela, bi aldiz entzun behar zutelako mezu bera. Orduan, horri irtenbidea topau nahian ari ginala, iritzi zitzaigun guraso baten iritzi, kexa, ardura, ez dakit zer zan, idatzi bat, eta piztu zigun bonbilatxo bat.
Arek esaten ziguna esan aspertu egiten zela, ero bilerak oso luzeak zirela. Arek esaten ziguna zen bere hizkuntza eskubideak ez genituela errespetatzen. Euskaldun moduan berak zituen hizkuntza eskubideak ez genituela errespetatzen. Berak ulertzen zuela, lehenengotik esaten genuena, eta ez zeukala zertan entzun bigarrenez, eta gainera beste hizkuntza baten mezu bera. Hori ez dela euskaldun baten eskubideak errespetatzea. Orduan, ja, ez da bakarrik gurasuak aspertu egiten dira. Beste zerbait sakonagoa ere bazegoen hor. Orduan, buelta batzuk eman genizkion eta pentsatu genuen, bueno, jakin dezagun zein dan guraso guztien iritzia. Eta pasatu genien galdetegi bat. 3 aukerarekin. Aukera bat guri ez zitzaiguna gustatzen, baina agian funtzionatu zitekeena, bilera bat euskaraz egitea euskaldunentzat eta beste bat gaztelaniaz, gaztelaniadunentzat. Beste aukera bat geunden moduan jarraitzea. Ez batan, ez bestian eskubideak oso ondo errespetatu gabe eta gainera modu aspergarri baten. Eta beste aukera bat zen bilera euskaraz egitea eta idatzizko euskarria, bai PowerPointa, bai txostenak, gaztelaniaz eroelebietan aurkeztea. Eta guraso gehienak euskaldunak direnez, urten zen azken aukera hau. Bilera euskaraz egitea eta idatzizko euskarriak elebietan. Bueno, azteko PowerPointak ziren horrorosuak. Zekaro, 2 hizkuntzatan egin behar duzu hori bera, baina gainera PowerPointaren helburua baldin bada gidoi bat izatea, gure kasuan ezin zen gidoi bat izan behar zen hitzaldi osua, gazteleraz ulertzeko. Hori alde batetik. Bueno, egin genuen saiakera pare batero eta guraso erdeldunak planto egin zuten. Eta erabaki zuten bileretara ez etortzia, ez zirelako beraien eskubideak errespetatzen, PowerPointa jartzen duena eta zuek esaten duzuena ez da guztiz berdina izango, beti azalpenetan ez dakit beste argudio batzuk, ero beste informazio bat ematen duzue, bueno, total, erabaki zutela bileretara eskuatia. Eta hor topoin genuen urrengo arazoarekin. Ja ez genduen atzera egiteko, aurrera ezin egin, eta bueno, erabaki genuen geunden puntuan egonda, aukera bakarra zala aldibereko itzulpen zerbitzua ematia, ulertzen ez zutenei. Eta horrela euskaldunak entzungo zuten bakarrik euskeraz, euren eskubideak errespetatzen ziren, eta erdeldunei ematen genien irtenbide bat. Hase ginen tresnerian bila, eta gure aurrekontutatik oso urrin zeuan, orduan berriz geratu ginen atzera aurrera inezinik, eta pentsatu genuen udaletxeko euskera departamentuai aurkeztia gure arazua, eta proposatzia tresneria hori eurak erostia. Eta horrela ingenuen, eta espero bezala, handi gutxira, etorri zan Estepan bere maletatxuakin. Bueno, hasieran maleta ez genuen hasieratik erosi. Probatzeko ibili ginen, maleta lokatu, laga, hola luze xamarri ibili ginen. Eta azkenean, baiet funtzionatzen zuela eta erabiliko zala ikusi zanean erostea erabaki zen. Erostea erabaki genuen, aurrekontuak eskatu eta kopuru hori 10.000 euro maletatxoa. 19 aurikular dauzka, orain aukera desentez merkeagoak ere badaude, eta justo ez dakit hemen Iñaki Arrutik prezio erdia, baino gutxiagoan erosia Lasarten erosia daukate, prezio erdia, baino gutxiagoan, eta gainera aurikular gehiagorekin, 26 aurikularrekin. Badaude gaur egunean 50 aurikularrekoak ere, eta nik ikusi ditut interneten ez dakit, hor 3.000 euro ingurukoak ere. Pentsatzen dut, kalitatez direla berdinak izango. Bestela, gure alemana da, Sennheiser. Bueno, orduan, tresnatxoaren funtzionamentua. Bueno, mikrofono igorleduna hor, ez dakit ze irudi sartu zaigun. Mikrofono igorleduna hau da, ez dakit. Hau da, ez besterik, ez dakit. Hau da,
honek, hau da, mikrofonoa eta aldi berean dauka seinale igortzeko zer bat. Eta hemendik seinale igorri, zerak hartzen du, hor ikusten duzue, itzultzailea dauka, petakatxo bat, eskerrekoa, hemengo zera jasotzen duena, seinalea jasotzen duena, gero aurikularretara doa, belarrira, eta gero berak dauka mikroa eta seinalea igortzen du eta iristen da entzulearen gana. Zuei utzi dizuedan zer horretara. Eta bueno, a ber, probatu duzuenok, ondo entzuten da? Funtzionatzen du gure sistemak? Bai, bueno, orduan Josuneri deskantzua emango diogu. Vale? Eskerrik asko. Jakin daizuen honek, normalean orain eskuetan darabilgu, baina normalean ikastolan eta erabili izan dute 2 metrora ere. Oso sensibilidad handikoa da eta 2 metrora utzi eta lasai zera norberak arbelean edo zerean egiteko aukera ematen du oso zera da, kalidadea, esan dudana. Bueno, orduan, tresneria azkenean erosi genuen eta finkatu genituen lagapen baldintza batzuk. Oso zer arautegi xume bat, azkenean tresneria lagatzen da helburu jakin baterako, eta helburu hori da bilerak, zerak, aurkezpenak eta bar euskaraz egitea, bestetarako ez. Itzulpena bakoitzaren kontu da, guk ez dugu itzultzailerik jarriko. Eskaria egiteko hasieran behintzat oso zer modu xume bat zera egin dugu, guri euskara zerbitzura email bat bidali, eta bueno, guk erreserba egiten dugu. Erreserba hori ez da behin betikoa harik eta denbora batera arte, hau da 15 eguneko antzinatasuna, aurrera penez baino gehiagorekin ez dugu erreserba behin betiko egiten. Hala ere, beti saiatu izan gara, eta tokatu izan zaigu, 2 eskari batera izatea, kasu horretan ere saiatu izan gara 2 erantzuten. Eta bueno, oraingoz guk ez dugu kobratzen. Beste toki batzutan, badaki kobratzen dutela, hartzailearen edo arabera. Igual batzuei elkarte eta olako idoan, eta beste batzuei kobratuta. Zueko la jarraitzu. Egun berian eskari bat baino gehiago izan dugunean, 2 bide erabili ditugu, eta bat izan da beste herri batzui eskatzea. Gaur egun Gipuzkoan behintzat guk ezagutzen ditugula, 4 bat herritxan, nik eskoriatzatik utzi izan digute, Ordizitik, badakit badibidez orain Lasarten, Irunen, Hernanin, beste leku batzutan badaudela, orduan beste herri batzutara eskatu, baina beste lako irtenbide batzuk ere bilatu izan ditugu. Adibidez, islaritik itzultzailerako komunikazio hori mugikorrekin egitea, oso txinplea da, mugikor dei bat. Orduan, mugikorrei gaur egunean jartzen zaiba, mikroa eta aurikularra eta zer oitako bajarri, islariak berdina, islariak itzultzailea berdina, orduan komunikazio hori mugikorren bidez egin. Eta, orduan, hauek nola aurikularrak, adibidez ikastolan eta oso gutxik erabiltzen dituzte, 4-5, badakigu 2 erdi baino gehiago ez dutela erabiliko. Orduan, tapertxo baten jartzen diogu olako 4-5 aurikular, beste zer bat, emisore bat eta kitxo. Eta besteei, igual maleta. Bide hori ondo funtzionatzen duen zer bat da baita. Eta, bueno, gero jarraipen fitxatxo bat osatuta daukagu, erabiltzailea betetzekoa, laudatu ze bilera mota izan dan, zenbatek erabili duten, matxuraren bat edo zerbait izan dan, hori jasotzen duen. Ikastolaren esperientzia. Bueno, torri zan Estepan maletatxoarekin eta ailegau ziren guraso bilerak.
eta itzultzailerik ez. Eta gu ez gara itzultzaile, irakasle gara. Orduan, bilurrak, alde batetik arlo teknikoari, eta zeinek jantzi zela, transmititu zela funtzionatzen daben maletatxoak. Orduan, hori errez konpondu genuen, oso sistema erreza ba, Estepanek azaldu dau, espada, moteltxuen entzat, tutorial bat egin genuen, eta jazta. Azten bazaizu zela zan, tutoriala jarri, eta listo, hori konponduta. Urrengo arazoa zan, nork egingo du itzulpena. Orduan, irakasleak errez konbentzitu genituen, izan ere, zuk bilera egiten baduzu euskeraz eta erderaz, berdin egingo duzu hori, baina pinganiluekin. Orduan, bilera berdin prestatu zuten, eta frogatu zuten, eta ikusi zuten, baietz, nahiko errexabala. Bai, gordena izaten dugu, ez, denporan, sintonia bat, euskeraz ari dana eta gaztelaniaz ari dana batera joatia. Baina berez itzuli ez dugu egiten prestatzen dugu bilera bi hizkuntzatan. Orduan, horrek asko lasaitu zuen klaustroa. Eta gero animatu ginen, behin hori gaindituta, zer gertatzen da kanpotik datozen hitzaldiekin. Eta karo, eskoletara asko datoz, gurasoentzako hitzaldiak ematera, izan elikadura ohiturak, sare sozialak, ez dakit, drogomenpekotasuna, heziketa afektibo-sexuala, urtean, maila bakoitzak badauzka 6-7 hitzaldi, eta horietan bai egin behar dela aldi bereko itzulpena. Gainera eskatzen diezu PowerPointa eukiko duzu, bilera gaztelaniaz ere emango duzu, baina inok ez dizu ematen. Orduan hor apelo egin behar duzu aldi bereko itzulpen hori. Eta hor egin genuena zen, voluntarioak eskatu, eta bagaude, hasieran ginen 6, oin bagaude 10 batero, pres gaudenak, olako bat tokatzen danean geuk egiteko itzulpena. Gainera ikasi dugu, eta neri tokatzen bazait, pantaiaz amigaz, baina esaten dut, banik nahi xau dut urtero pantaiaz amigaz egin, zeia esautzen dut, ez? Eta bestiak tokatu zaiona elikadura, baina ikasi dut elikadurari buruzko hiztegi hori ondo menperatzen dut, eta nik nahiago dut hori, eta orduan, nahiko errez egiten dugu. Hori izan da pixka bat gure erabilera, gure bilurrak usatu die. Balorazioa da oso positibua, gure hasierako, ez dakit, inusente pentsamentu harretatik arazua zala bakarrik bilerak luzeak zirela, helburua lortu da, erdira, ero gutxi aura jetxi da denpora, orduan ikasturte hasierako bilera ez da ordu bete ero ordu eta erdi, da ordu erdi, 45 minutu. Danon hizkuntza eskubideak errespetatzen ditugu, eta pentsatzen dut mezu garrantzitsua bala, eta oin euskaraldixak egin gabizela, belarri prestak irabazi ditugula. Lehen guraso erdeldunak, lehen esan duten moduan, ero gora begira zegoen, ero lokartu egiten zen, bere txanda iritsi arte, bai? Eta orain, ez da horrela, orain pinganilua jantzi egin behar ditu. Orduan, batzuk lotzatu egiten direlako, beste batzuk ez dutelako beste nagotan egon nahi, eta beste askok ez digutelako lanik eman nahi. Ikusi dute benetan alegin bat egin dugula beraien arazoa konpontzeko. Eta alegin hori dala bilera guztia eurentzat, persona bakar batentzat, ero birentzat, udaletxera eskatu hauek, ikasi erabiltzen, eta beraientzat, bi hoientzat bakarrik, tinglau hori dana montau, eta orduan eskertzen dute hainbeste, ja ez dutela eskatzen. Orain esaten digute, yo creo que entenderé bastante bien. Y no hace falta, si no ya le diré alde alau. Karo, horrekin, zer lortu dugu? Belarri prestak, ze orain entzun egin behar dute euskeraz, eta saiatu ulertzen, eta espadute ulertzen, ondokoari galdetzen diote. Orduan, maila baten baldin euskatzu 5-6 erdeldun, pinganilua jazten dau batek, ez dakit etorri dalako orain Pakistandik, eta askoz gehiago ez, orduan, belarri prestak irabazteko be aukera polita da. Eta ni horraino. Gure esperientzia ere, azkenean, esan beharra dago,
zer honen, guzti honen muina, azkenean, horko irakasle voluntario eta zer guzti horien prestutasunean, animoan eta indar horretan dagoela. Nabarmen alde handiz Aranzadi ikastola izan da tresneria honen erabiletzaile nagusia. Osea, hauek irailean ia... Adoptatuta daukagu maletatxoa. Noizian behin usten diegu beste elkarte batzoi, baina adoptatuta daukagu. Bai. Orduan, beste udal zerbitzu batzuk ere erabiltzen dute, aurkezpen eta olako zeretan. Beste ikastetxeak orain arte ez dira animatu izan, eta ez talako egon jenderi pauso hori emateko preste egon denik. Orain aurten justo beste bi ikastetxetan erabili dute, eta bueno, oso gustora geratu dira, eta jarraitzeko asmotan eta dabiltza, eta bueno, beste entitate eta jarduera batzutan noiz behinka erabili izan dugu. Orduan, gero eta erabiltzaile gehiago ditugu, eta bueno, gu pentsatzen dugu bereziki bilera mota batzuetarako, hau da aurrez edukia prestatzeko aukera ematen duten bilera eta aurkezpenetarako oso sistema egokia dela. Honek dakar eta bizkatxo batan lehen esan duenarekin lotuta, ni izan nintzen ikastolako guraso eta bizi izan ditut, askotan, bilera hasierak, nola ingo dugu euskera, zer da, eske horrek ez daki, hobe erderaz egiten badugu, bueno, hasierako estres da, eztabaida, zalantza, zer guzti horiek, erabat ezabatu dira, euskara natural egiten da, eta norbaitek zailtasunen bat badauka, ari, konponbidea. Eta ikasi dugu gauza bat oin esan dugula bilera hasiera. Hasieran egiten genuen, norbaitek behar du itzultzailerik? Eta inok ez zuen behar, klaro. Gero ikasi genuen hori erderaz esan behar genuela. Alguien necesita traducción. Hori oso polita zen beti egiten genuen gainera. Euskaraz jakiteari gutxienez ulertzeari balorea emate zaio, gutxienez ulertzen duenak eta pixka bat lehen esan duenak jende pila badago adin baten, hor 40 urte inguru horretan jende pila badago. Euskaraz ulertu, igual hitz egiteko eta ez daukan azera, baina ulertzeko gai dana, eta horri balorea emate zaio, eta gero, zerak, zailtasuna non dagoen eta zera non dagoen ondo kokatzen da, erdalduna konturatzen da, ni tokatu izan zait, erdaldun batek esatea, ostras, y por mí todo este montaje. Orduan, konturatzen da, hemen beharra nolabait, sortzeko, nik ere pausotxon bat eman beharko dut. Euskaraldiarekin lotuta, pentsatzen dut, hor aukera eder bat eskaintzen duela honek, seguruena, zenbait, bestelako bilera batzutan ja aurrez edukia prestatzeko aukerarik eskaintzen ez dutenetan, bilera ja eztabaida taldeetan, zeretan, hor beste soluzio batzu topatu beharko dira, eta ez dakit, horretaz gogoeta egitea, teorizatzea ere ona izango litzateke. Gurea hause, zer xumetxo bat, ekimen xumetxo bat, baina pentsatzen dut, baliagarri dela. Oso, eskerrik asko. Eskerrik asko. Malekia, lagai buruko. Bueno, astu baino lehen, nik eraman nahi ditut, belarretako danak etxera, Ze behin, tokatu zitzaigun, bat galtzea. Ez Arantzadik eta ez inungo elkartek, udalak berak antolatutako jardunaldi batzutan. Gaur danak eraman nahi ditut. Denak eraman nahi ditu bueltan. Prezioa ez den beste zerbaiti buruz galderaren bat egin nahi baldin baduzue, aukera badago. Hor badago galdera bat, hor bi galdera daude, eta hor ere bai. Holaxe egingo dugu, bai? Gozonegia naiz. Hiru gauza nahi dituzke hiru komentario egin. Lehenbizi, bukatu du hitzaldia Estepanek esanez, hau esperientzi xume badala, nien hau batere ados. Iruditzen zait esperientzi lokal badala, maila apalean, jende kopuru txikiarekin egiten dana, baina ikuspegi erabat globala duena. Hemen berak azaldu diguten egoera hauek, danak ezautu ditugu, ikastetxetan, kultura elkartetan, kirol elkartetan eta bestela.
Beraz, iritzi zait, ikuspegi global batekin egindako interbentzio lokal badala bete-betean. Eta gainera, hor azken esaten dezun, jarri dezun esaldi hori erraldun batek esandakoa por mí todo este montaje. Ba ez, hau ez da egiten erraldunentzat. Itxura hala ematen du, baina hau egiten da euskaldunentzat. Euskaldunek izan dezaten lasaitasun bat, bileratan, euskeraz egiteko inolako oztoporik gabe, eta inolako zalantzarik gabe, inolako larritasunik gabe. Era hortatik begiratuta, iruditzen zait gainera, komunikazio ezintasun edo zailtasun egoeran fokoa jartzen dula nire ustez behar duen lekuan. Ez euskaldunei begira, ez guri enfokatuta, baizik erdaldunei begira. Arazo ez daukagu guk. Eta ez txarrean esaten inolaz ere, baina arazo ez daukagu guk bi hizkuntzak badakizkigu, ulertzen ditugu gutxienez ondo. Arazoa ez da gurea, arazoa erdaldunek dute, eta guk lagundu egiten diogu euskaldunei lasai, mintzatzen bere hizkuntzan. Bueno, bigarren kontu bat, ja, modu praktikoagoan, Estepanek azaldu duen sistema hori noski oso ondo funtzionatzen duen gauza bada, eramangarria da, ikaragarri errez bideratu eta eraman ditekena alde batetik bestera, baino jakizue baita ere badagoela irtenbide esan dezagun teknologikoagoa, oso labur esango dut orain, baino Interprest izena duena, Googleen bilatzen baldin baduzue Interprest, dana egin ditekena telefono mugikorraren bitartez, dana osorik. Itzultzaileak jaso bere seinalea, izlarian seinalea eta emititu, eta beraz tresneriarik eskatzez duena. Tresneria bereziri zatik gaur egun danak damakigu noski mugikorra boltsikoan. Pixka bat, konplejoagoa da, eskakizun teknologiko handixiagoa du. Baina, begiratu bat nahi baldin medio zute eman, Interprest, oraingoz ez dago salgai, baina badaude 3 edo 4 tresna, prototipuak edo fabrikatuta. Eta bukatzeko azkenik 3. kontutxo terminologiko bat, itzultzaile ez, ari gera, gauzak zorrotz esateko itzulpena idatzizkoa da beti, eta ahozkoari interpretazioa esaten zaio. Mila esker. Eskerrik asko. Eskia, eskerrik asko. Bertan, bestaldean, justo. Kaixo, egunon. Gotzonek esandakoaren aritik, pixkanik ere Interpresten gainean itzen nahi nun, ze hori izan 2016 fundazioak kulturi hiriburutza dela eta Donostian egindako proiektu bat, eta Gotzonek esan duen bezala nik uste interesgarria dela, telefono bitartez, wifi bitartez, erabili liteken tresna dela, baina ni daki dela hori, beak esan duen bezala, 3-4 prototipo daude, Talaios kooperatibak uste dut martxan jarri zula eta tresneria egina dago, baina nik uste dut hor komertzializatzeko eta aurrera eramateko behar bada urrats batzuk falta direla. Eta behar bada hemendik, izan liteke deia bat bai, Gipuzkoako Foru Aldundiari edo Eusko Jaurlaritzari nik uste dut proiektore behar bada beste urrats bat emateko aukera auki lezakela, ze berez egina dago, behar bada ikusi beharko litzateke komertzializatu ote daiteken, ze irutzen zait, telefono bitartez egiten den sistema bada, telefono mugikorrak deno daukagu, aplikazio bat jetxi behar dezu telefonora, eta aplikazio hori eukita, egia da beti behar dezula zuek bezala itzultzaile bat, bai? Igual beste gela batean egongo dana, baina telefono dano daukau, beraz aplikazioa jetxi, jarri kasko txiki bat, eta entzun dezakezu. Baina behar dezu ustetera emisore bat ere, bai? Tresna txiki bat. Eta hori izan beharko litzateke komertzializatu beharko litzatekena, segura asko, eta ez dakit nola dagoen kontua, baina uste dut oso erabilgarria izan litekela, dirutaz ez dakit zertaz ari garen, bai? Pentsatzen dut merkexa marra izan litekela, baina behar bada falta zaiguna da azken urrats hori ematea, ez? Hori komertzializatzea, ezagutzera ematea, eta hori ondo egitea, ez? Askotan esaten da euskaldunok ez dakigula saltzen, behar bada ere eredu izan liteke oitako adibide bat. Interprest weborria jarrizten baldin bazue Interprest Googleen badago, azaltzen ditu hor zer egin behar dian, baina uste dut hor azken urrats hori falta zaigula, ez? Lan hori ondo bukatzea eta benetan kalean jartzea.
Eskerrik asko. Zakit gehiagorik badagoen? Uste dut hor bada beste bat. Azkena izango da, txanda honetan. Nik uste dut, azken urrats bat falta zaiola teknologia horri, eta izango litzateke telefonora inungo bitartekorik gabe aplikazio bat. Hau da, telefonia arruntaren bitartez, erabile izatea izango litzateke urratsa, denok erabiltzen dugulako, eta nik uste dut hor bai berdala alegin bat, bilatzen hortik zehar badagoen zer baliatu dezakeguna, edo bestela gure artean martxan jartzen horretaz dakitenen jendea eta ea asmatzen dugun guretzako olako zerbait. Zen egia da. Baina horrek behar du aparatua, bestea behar du moden bat, diaia pixa komplikazio txikiak, nun lortuko genuke aplikazio baten bitartez OHP-en estiloko bat, talako saretxo bat sortu tektek, eta hori izango litzateke mundiala. Ekintzaile teknologikorik baldin badago aretoan, hemen ikusten ari gara, Gaur egun, enpresa aukera ederra. gaur egun posible izango litzake, bueno, azkenean lehen esan dudana, islaritik itzultzailera telefono dei bat, dei arrunta, dei arrunta izan daiteke. Eta bestea ere izan daiteke dei arrunt bat, zu jartzen duzu telefono bat, osea, eurak elkarren onduan badaude, lau lagun jartzen baditugu elkarren onduan, zu telefono horretatik hartzen duzu seinalea, hori posible da, gaur egun. Telefono batetik laurentza seinale hartzea, hori posible da, gaur egun, azkenean zer bat. Lau irteera, osea, zereko kabletako elektrizitate lapurran moduan, berdin, hori posible da, elkarren onduan egon beharko lukete, kasu horretan. Baina hori, berez, hori posible da. Ezer gabe, osea, telefono dei utzekin, elkarren onduan egon beharko lukete. Udaltopen 11. ediziorako uz dezakegu gai hau, ja urtebete emango diogu gure buruari, tarte honetan ea seguru asmatzeko modua egongo dela. Bitartean ere, badu bere xarma maletarekin ere ibiltzea, esan dezagun. Nik gauzatxo bat, ahaztu zait, hemen pentsatu izan dugu, eta uste dut, elitzakela txarra izango, hor itzultzaile, interpretari, lana bete behar duen jendearentzat, interpretari bolondrez izan behar duen jende horrentzat, nolabaiteko formazio praktika txikitxo batzuk, edo igual zera egitea interesgarri izango litzakela. Gu batzutan pentsatu izan dugu, gero ez dugu praktikan jarri, baina nik uste dut interesgarri izango litzakela. Eskerrik asko, ez bakarrik erakusteagatik, baita ere, arrastuan ipintzeagatik, mila esker.